Iso egunon nire izena Asier Tobias da, eta bi puntu bat zeregina egiten ari naiz, konkretuki irisgarritasun digitalaren inguruan. Nire ustez, zer da irisgarritasun digitala? Baliabideak pertsona guztientzat egokitzea, eta, oztopoak ezabatzeko eta gainditzeko behar dituzten pertsonentzat. Hiru taulan, konkretuki 1.3 puntu aukeratu dut, ikusmen informaziorentzat aukerak eskaintzea, eta konkretuki testuak, audioak bihurtuko ditut. Erabiliko dut Google Chrome, zeren eta erabiltzen dudan, nire lanean erabiltzen dudan ordenagailua Chromebook da, eta Google Chrome oso ezaguna delako gure inguruan. Lizentzia erabiliko dut CC BY 4.0 eta erabiliko dudan estentzioa izango da Read Aloud. Honekin, pantailan agertzen diren testuak ozen irakurriko digu. Lehenengo gauza egingo duguna izango da bilatu Read Aloud extension eta emoten diogu enter eta agertzen zaigu lehenengoa. Klikatzen diogu eta gehitzen dugu gure Chromera, gure nabigatzailean. Añadir extensión, deskargatzen da Read Aloud extensioa, hemen agertzen zaizkigu extensiones eta emongo diot fijar, hemen edukitzeko modu errez batean. Konfiguratuko dugu eta hemen agertzen zaizkigu hainbat aukera. Adibidez, ahotsa. Hemen aukeratu aldituzu hainbat hizkuntza. Adibidez, ingelesez, hemen joaten gara jeisten eta agertzen da ez, gaztelaniaz. Eta nik emongo diot Chrome en español lehenengo aukera. Baita ere, mugitu aldugu abiadura edo haien tonua eta volumena. Nik horrela utziko dut, nire ustez errezago delako. Froga hau egiteko bidali dut Gmail bat nire Gmailera, neure burura bidali diot, eta egingo duena estentzio hau izango da irakurri nire Gmaila. Estentzio hau baita ere irakurri dezake PDF-ak edo beste liburu digital antzekoak, baina kasu honetan ez ditut, beraz Gmailen bidez egingo dut froga. Emoten diogunean kargatzen du, identifikatzen du pantailan agertzen den testua, eta ozen audio bitartez entzungo dugu. Estentzio hau zer egiten du? Ikusmen problemak dituzten pertsonentzat, estentzio oso erabilgarria da, eta irakurtzeko zailtasunak dituzten ikasleentzat bai, adibidez izan alda dislexia edo neke bisuala edo bizio basua, beraz, nire ustez oso erraza da instalatzeko eta oso erraz, modu erraz batean ulertzen da. Emoten diogu klik, identifikatzen du pantailan dagoena, hemen kargatzen du, eta hasten da esaten. Buscar correo. Froga. Asier Tobias González asier.tobias@jesuitinasbilbao.es 11:07 de la mañana hace una hora. Para mí, Kaiso. Nire izena Asier Tobias da eta Read Alouden bidez email hau irakurriko du. Ikusten dugun bezala, esaten dizkigu informazio garrantzitsu batzuk, Buscar correo. Froga. Asier Tobias González asier.tobias@jesuitinasbilbao.es 11:07 de la mañana hace una hora. Para mí, Kaiso.
Nire eta nori izena zuzenduta asierto dago. biaz da eta Para rida mi. louden bidez email Eta hau gero, irakurriko du. Gmailean bertan, Gmailean Buscar bertan, correo. Floga, agertzen den Asier Tobias testua edo González informazioa. asier.tobias Kaixo, arroba nire izena Asier Tobias da, eta Rida gifigfinasbilbao.es Lauden bidez, 11 email y hau 7 de la mañana irakurriko hace du. una hora. Para mí, Kaiso, Ba, hau nire izan da izena nire Asier froga. Tobias da eta Rida Louden bidez email hau irakurriko du. Eta espero dut, erabilgarria izan alizatea. Eta, eskerrik asko danagatik.